Kaixo, kaixo neska mutillo, kaixo! Gu ondo gaude, hemen gaude prestatzen ja beste bideotxo bat aste hontakoa. Bueno, asteko gogoratuko gea, aurreko astean zer Zerroban genuen. Hori da. Gogoratzen gea, Jesus bere laguntxoak hasi zala egiten bere taldetxoa, apostoloak. Nola izena zuten bere laguntxoak? Simon eta Andres. Baina Simonei izen aldatu zion. Badakizu ez izen jarri zien? Bai, badakizue, Zumaiko parrokilen izena bezala. Pedro. Eta gure parrokoa bezala. Eta gure parrokoa bezala, egia. Bueno, orduan ja gogoratuta Jesus hasi zala bere multzoa egiten, bere taldetxoa, 12 apostoloak biltzen, osatzen, ea gaur ze gertatzen dan, Jesus zer gehiago egiten duen. Bueno, hortarako lehenbizi kandela piztuko dugu. Bueno, itxasok esan duen bezala, aurreko astean ikusi ginen ja Jesus bere taldea osatzen hasi zela. Bueno, bere taldeakin hitz egiten ari zela, zeuden ume talde bat, zuek bezalako umeak, erne baita ere Jesusek esaten zuen entzun nahian. Baina, klaro, ume hauek zuek bezala normalian zaratatzen dezue, buia, eskandila, eta klaro, helduei askotan zarata hoiek eta gauz hoiek molestatu egiten digute. Eta gura aitatxok eta amatxo bezala askotan esaten digute, isilik egon, isildu, hemen jendeak ere berdina egin zuen. Baina Jesusei ez zitzaion bat ere gustatu hori. Zergaitikan usten dezuezuek ez zitzaiola gustatu? Jesus ere aurren lagunen nahi dulako izan. Eta Jesusek aurrak asko maite ditulako. Eta eskatu ziren aurroiei bere ganatzeko. Bere gana joateko eta berari entzuteko. Eta Jesus, anjuntzan, bezarkatu egin zituen omiak, muxukatu egin zituen. Ze Jesusek nahi du, ume hoien bihotzeetan ere egon. Ze asko maite digu. Hori beti esaten dugu, bai, Jesusek asko maite gaituela, eta zuek aurrak oso garrantzitsuak zazte Jesusen bihotzetan. Eta horra zizan ez, Jesus gaztei hurbiltzen, umei hurbiltzen, ez bakarrikan helduei, ze zuek ere gauza asko ikasi behar dituzue Jesusetik. Orduan, beak ere zuekin nahi du egon. Bai, ez da? Bai. Así que badakizue, beti esaten du berdina, ez? Jesusekin egoteko nahikoa da pixkat harremanetan egotea berekin. Nahikoa da 5 minutu edo berekin hitzeitia, kontatzea zuei egunean zehar ze gertatu zaizuen. Hau izango litzateke gaurko gaia. Oso motxa, baina batez ere adierazte nahi duguna da zuek oso garrantzitsuak zaztela Jesusen bizitzan eta Jesusen bihotzan. Idei badakat, eta zergaitik ez dugu abesten danok batera abesti bat, nik badut lagun bat? Bale. Venga, abestu ingo deu, bale? Zuek ere badakizue usten dut pixkat abesti hau, askotan abestu izan deu. Venga, hazingo gea, bai? 1, 2, 3. Nik badut lagun bat maite nauena, maite nauena, maite nauena. Nik badut lagun bat maite nauena, izena du Jesus. Eta berak esaten du, aita dela jainkoa. Eta berak esaten du, aita dela jainkoa. Nik badut lagun bat maite nauena, maite nauena, maite nauena. Nik badut lagun bat
maite nauena, izena du Jesus. Eta berak ezaten du, aita dela jainkoa. Eta berak ezaten du, aita dela jainkoa. Bueno, eta guain, sorpresatxo badakagu zuentzat. Dakizuenez, aste hontan inauteriak ospatuko ditugu. Baina zer dira inauteriak? Zergaitik ospatzen ditugu inauteriak? Inauteriak justu garizumarekin hasten da. Inauteria bukatu eta garizuman sartzen gara. Austerregunian sartzen gara hain zuzen garizuman. Eta, justu momentutxo hori da, Garizuma hasi baino, egun batzuk leno ospatzen dugun festatxo bat. Eta, garizuman ikusiko dugu batez ere, gure bihotzak prestatu egingo ditugula, Jesusen eriotzarako eta bere piztuerako. Beraz, guk ere mozorrotu egingo gara gure, Eta gure zue bezala, inauteriak ospatuko diteu. A ber... Zoma pasau duten. Ondo pasa, azte hau, ondo pasa inauteriak, disfrutatu inauterietan, eta, Pedrok zezen edigu esan, Ze esan du bezala austerregula iritsiko da, eta Pedrok zoserta gonbidatu nahi digut. Kaixo, zer moduz, ondo ikusten dut, ezta? Nik nahi zaitu uste gonbidatu, etorren astean, egingo dugu austerregunean ospakizuna, bai? Orduan, hortara gonbidatzen nahi zaitu uste. Ez zaitu uste entzuten? Bai, oso ondo. Eta orduan behitu, katekistak helenek eta esan dizuen bezala, karnabalak ospatzen ditugu, eta karnabaladia, garizumaldia aurretikan egiten ditugun azken festak, festa hundilak. Divertitu behar geanak eta guzti hori, gero garizuma dator eta garizuma ja ezin dezakegu ja festa hundirik egin. Aurten ere ez dugu karnabaletan festa hundirik egingo, baina festa txikik etxen edo ospatu aldezun bezala, eta gero garizuman, pixkat egin behar deguna da, lasaiago egon, Jesusen eriotza eta piztuera prestatzeko, eta horregaitikan, egiten dugu karnabal festa, azken festa bezala, eta gero ja pasko nehingo ditugu berriz festa hundiak, bale? Aber posible dugun. Gonbidatzen zaituztet, datorren astean, aste azkenean, elizan 5etan, bilduko gea, eta han, austerreguna ospatuko dugu, egingo dugu ospakizuntxo bat, katekesitxo bat, eta gero hautza jarriko dizuegu buru gainean garizumaren hasiera gogorazteko. Ikusiko gea, datorren asten, elizan 5etan aste azkenean. Ikusi arte, aio, agur!